muskulatura edatzailearen indartze ezentrikoa. Eserita jarriko gara. Ukondoa tolestuta, besaurrea mahai gainean bermatuta. Eskumuturra ertzean eta aurra beherantz maitik kanpo. Pisu edo botila bat ur hartuta, eskumuturra luzatuta, flexio mugimendua 5 segundoz geldiaraziko dugu. Hasierako posiziora itzultzeko, kontrako eskua erabilita egingo dugu. Eskuaren jaitsiera mugimendua geldiaraztean lortuko dugu ezentrikoa. Eta, beraz, pisua goratzea beti izango da pasiboa. Beste eskuak egina. 10 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu egunean behin.